Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Urriaren batetik aurrera, Bermeoko Azoka Azpiko aparkalekuak ordainpekoak izango dira. Merkataritza bultzatu gura du udalak neurri horrekin eta erosketak egiten dituzten herritarrek, merkeago izango dute aparkatzea. Bermeoko Azoka Azpiko aparkalekuak ordainpekoak izango dira urriaren batetik aurrera. Udala jakitera eman duenez, inguruko eta batez ere azokako merkataritza bultzatu gura du neurriagaz. Bezeroek dena den deskontu izango dute aparkalekuko zenbatekoan. Hala, aparkalekuko tiketa erakusten duten bezeroek lehenengo orduerdia doanekoa izango dute. Gainontzekoek 0,5 euro ordaindu beharko dute lehenengo orduerdiagatik eta ordubeteagatik berriz euro bat. Eta barriro ere, Bermesek zerbitzua eskainiko du Bermeoko udalak Barikuro. Barikuetan lauretatik posterdietara Bermesek zerbitzua emango du Bermeoko udalak gizarte eta kultura etxean. Hain zuzen, identitatea eta orientazio sexuala, bikote hartu emanak, elkarbizitza, ligatzea, intimitatea, komunikazio, sexu grina, zeloak, zailtasun sexualak izango dira zerbitzuak landuko dituen gaiak besteak beste. Gazteei zuzenduta enpresa ideia lehiaketa antolatu dute Urremendi landa garapenerako elkarteak eta Bermeoko eta Gernikako udalek elkarlanean. 35 urtera arteko gaztek parte har dezakete. Lana bilatzea lana da programaren barruan, Busturialdeko lehenengo enpresa ideia lehiaketa antolatu dute Bermeoko eta Gernika Lumoko udaletako gazteria saiek Urremendi landa garapen elkarteagaz batera. 18 eta 35 urte bitarteko gazteek parte hartu ahalko dute. Horretarako, baina, beraien ideiak aurkeztu beharko dituzte azaroaren 14 orduko. Guztira, 6.000 euro banatuko dituzte saritan. Urrengo denboraldian ere Urdaibaiko entrenatzaile izateko akordioa sinatu du Jon Salsamendik. Hala, 3. denboraldia beteko du Gipuzkoarrak Bermeon. Jon Salsamendik Urdaibain jarraituko duela iragarri du. 2015erako akordioa itxi dute bi aldeek eta 3. denboraldia egingo du entrenatzaileak Bermeoko elkartean. Salsamendik azaldu duenez, bi aldeek nahi izan dute akordioa lortzea eta bien aleginarekin lortu dute. Baiezkoa ematerakoan gainera, Bermeoko herriak berarekin izan duen jarrera oso garrantzitsua izan dela azaldu du Gipuzkoarrak. Domekan jokatuko da Forun Urdaibai kopako azken lasterketa. Egun horretan egingo dute baita Forutik Forura martxaren 6. edizioa. Aurten 6. biderrez antolatu dute Forutik Forura mendimartxa eta iaz bezala Kanpos Urdaibai kopako azkenengo proba hartuko du bertoko herriak. Urdaibaiko kopako lehen lau lasterketak jokatuta Joanes Goitizolo sailkapenaren buruan dago 143 puntugaz. Gernikarrak 13 puntuko aldea dauka Ibon Gurtubaiekiko. 3. postuan bestalde Jokin Etxebarria dago. 127 puntu dauzka Etxebarriak. Goitizolo garaipena eskuratuz gero, 2. irabaziko luke Urdaibaiko kopa. Oinez edo lasterka, ia 22 kilometroko ibilbidea egin beharko dute parte hartzaileek. Eta liga hasi aurretik Javi Durango memoriala jokatuko du Gernika Bizkaia Saskibaloi taldeak asteburuan Malosten. Aurre denboraldia prestatzeko erabiliko dute torneo hori. Aurten gorengo mailan emakumezkoen ligan ariko dira neskak eta laguntza eskatzeko bideo bat kaleratu du klubak. Bideorekin agurtuko dugu albistegia, urrengo astean izango gara berriro zuekin bitartean. Gogoratu busturialdea.itza.info atarian izango duzuela azken ordukoen berri. Ondo izan. Para que el Gernika Saskibaloi siga adelante, contamos contigo. Gernikako Saskibaloiak aurrera egin dezan, behar zaitugu.